ikusitakoak ikusita gainera ez da azkena izango. Zapaldu egin nahi gaituzte, eta horretarako krisia da aitzakia. Hori da hori pagotxa. Merkatuetan espekulatzaileen konfiantza irabazi behar omen da. Gure bizkar noski. Eta bazter guztietan murrizketan jasaten ari garen bitartean paketxeen zako inurik ez da falta. Baserritarrok urte asko dara mazkigu kantu berbera entzuten. Urtea joan eta urtea etorri hartu diren erabaki politikoekin geroz eta bizi baldintza eskua goetan jarri gaituzte. Erabaki garrantzitsuak munduko merkataritza erakundean hartzen dira. Merkatu libreko tratatuak. Elikatu da, merkantzia soil bat besterik ez da. Importazio, esportazio logika batean, agro industria, banatzaile eta espekulatzaileen interesei men eginez. Ondorioak nabarmenak dira. Mundu osoan baserritarren desagertzea, elikadura osasuntsuaren galera, aberastasuna esku gutxitan pilatzea, inguru giroa ipurtzea, eta abar luze bat. Pero ante este sistema capitalista tenemos una alternativa. Se llama soberanía alimentaria. La soberanía alimentaria es el derecho de los pueblos a definir sus políticas agropecuarias y de producción de alimentos sin imponer el dumping a terceros países. Soberanía alimentaria es organizar la producción y el consumo de alimentos de acuerdo a las necesidades de las comunidades locales, otorgando prioridad a la producción y el consumo local. Soberanía alimentaria incluye el derecho de proteger y regular su producción nacional, agrícola y ganadera, así como proteger sus mercados de dumping de los excedentes agrícolas y de las importaciones a bajos precios de otros países. Euskal Herriak, munduko beste herrialde guztiak bezalaxe, bere nekazaritza, arrantza eta elikadura politikak behar ditu. Euskal Herrian, Euskal Herriarentzako ekoiztu nahi dugu. Gertutasuna eta konfiantza landuz. Baserritar eta herritarren arteko zubia eraikiz. Ekonomia lokala indartuz. Elikadura burujabetzaren bidea ordea ezin dugu baserritarrok bakarrik egin. Zuen laguntza ezin bestekoa da. Ekimen kolektibo eta alternatiboak pausoz pauso eraikiz egin behar diogu aurre etxaiari. Beraiek krisian sortutako aukerak gure kontra behin eta berriz jotzeko aprobetxatzen dituzten bezala guri ere aukera berriak zabaldu zaizkigu. Herriaren indarrak, arkaitz handi eta astunak gugi arazteko gertasuna duela ikusten dut eta berriak. Ez gertu etxeko berri, eta